Kaixo, nenuka, zelan zau ezen, ni gaur rumore honekona, enjot lo, ni sortzi ordu txixeikera ben altzau, zai, majestuosu isen da. Baina geroen aipirean humore honeko, konturetu nazenein beste liburu bat irakurri biotala derrigorrez, zenik irrati zen, iruzkinek eitotaz. Eske, guapi da listi, eske dana deuket. Eta kafe hartzen hauela esan dut, beste 22 euro. Txin junda, da bakizue justu nabilela, nik ezin jotala holan ibili. Azti liburu bat irakurten bot, ba numeruk ez tozti emoten. Eta atara nire superkalkuladora, Rosi. Eta ene nahien kalkulu, baina enjot. Pasan urtin 57 liburu irakurri nebazan. Nire hemen pingani jotik ezaztio liburu bako txakama 5 euro balizio da bezala. Nik ustot superoptimista dizela. Ze oindala, hilik, urtik esango neuke, ez dut ordainu liburu bat 20 euro baino merkia danik. Orduan, ipiriko gu 20 euro. 57, biderrogei, betikulerukin konparetot, baina braga fajakin konparauko guz horrek garestiz hau edi dalan txipe pila bat alkore bazan erosi. 940 euro gaztabotaz liburutan. Ezin jogu jarraitu holan. Orduan, gaur azalduko zuetzedan liburutegia, eta zelan aurreztu diru, dalan txipe irakurten jarraitu. Así que sartuko gointuz, eske pila guzteate, eta hasiko gara. Goizan! Janire atxurra! Bueno, bakixue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Bakit liburutegize existitzen dela, da jente asko esatezte, bajun liburutegire. Baina ez dakit zeba, inozera juten, gero gainera bueltauen bidala estadu honin, niri bilurrazko moteste marketi, niri liburu atzera eta aurrera biltena, etxera, lanera, ofizinara, danera biltena, gero datakin edo zelan ibiltena, astu itxerateruti, orduan, liburutegire, nik ustot pare liburu irakurreta zala liburutegiku. Besterik ez. Eta gainera bada zoze politeztan, oberak beran liburu eukiki, markagoa lixena, asko guztan batzu zeutzako eukiki, gainera portadi polite daninan estanterizan ondo gatzi. Ezken nik ustot irakurti dana dala, esperientzia bat da. Gainera neskak baten liburutegitzen gauzarraruk ikusi nebazan. Hartu neban liburu bat, eta horrizek akartonaute huesan. Akartonaute, olako kolore marro gauzarraro bat. Nik esan du, nik ez nahi hau liburu etxi zabaldu, eta nire etxi espora rarukin bete. Osa, horrek liburuk berba ikeban. Organismo raruk esan. Orduan, nahi jautez, eskerrik asko, baina ez, nahi jau justu nibili da pobre isen, horako liburu bat hartu baina. Baina, bueno, engogu, como que, ez dut eze besan. Ikusiko guna da, liburutegia. Hau, deskubrimiento, baina itzela, hori da, Eusko Jaurlaritzan plataforma bat. Orduan, Googleen sartu biogu, liburutegia, eta biozue, hemen izena emoteko, zuen herriko edo inguruko liburutegi baten izena emonda egon. Hori importanti da. Dudan bat baukezue jun liburutegira da esan, hemen nahi emon, porque zuen nanagaz da gero kode bat egaz sartu bizarie. Hori importanti da. Zu sartze zarien liburutegian, ikusiko zue super ondo da. Ni egite da, enoi hemen eikera harrituka, lehen sartu da. Gatuna? Txapo egite esan. Betiko bodun aldgara sartu baku edo erabiltzailea. Baku be herri kirola konsiderau biko zan. Honen, liburutegi normal baten bodun funtzionetan dau. Mailegu dekezu, liburu irakurteko hilebete edo dekezu, da gero kendu itetzu. Eitetzuena da e-puff artxibo bat, da hori dekezu telefonun alda bebai, oin iPhonea dekenik eta e-puff aplikazio bada, kompatibli da. Bestelan Kindlein bebai, ez dakit Samsungek eta dekien, baina probau eta listo. Eta bestelan Kindlea erosti asko gomendatzatzuet, ze merke-merkik daz, eta han liburuk asko bemerkia di. Hori ontsi azalduko zuet, baina goizan lehengo liburutegia ikustera. Hemen dekezuez mileka liburu. Eta ez bakarri liburu normalak, dekezuez audioliburupe bai. Osa, pilo bat, erderaz, beste pilo bat hizkuntza, frantzesez bebai, inglesez, eta euskeraz be, pilo bat. Jente asko pentsetan dau, baina eske hemen, antxineko liburuk, edo esti niri guztetat esan liburuk, edo danok ezautzugu hori pertsonik betik egetan dauena, eta orduan esan dut, begitukot niri pasan urtin gehien guztau jaten liburu ia hemen dauen. Nik zatzuetana, irratiko zaion beti liburu bat irakurtot, eta gehien markau ninjuna niri pasan urtin da, irubider irakurri liburu da, jasone osoron korapilloak. Orduan goizan ikustera,
liburutegia proban ipintera, ia hori liburu ordekedan. Korapiloak. Eta holan gainera, ja, gomendatu be, eitzetzue liburu bat, ze jende asko kezatezte. Euskeraz irakurten nahi eta zira ez dakin hundik hasi. Korapiloak. Bitu, amenek egu, deskargatu. Mailegu, bai, bitu, emotetzue hilebete irakurteko liburu. Hau justo liburu oso motxada, da berrogota laburri di, sobran. Hilebetin, sobran dekezu, nik uste. Eta bebai dekezu opzinoie, 100 irakurteko bat deskargau orduko. Ikusto zuolan, hasieran guzteatzu liburu, ordun, deskargau jozu, espetxatzu guztean, ez tozu deskargetan. Superrondo da, bitu, klik batera. Jakingo bane hau, ba, aurreztuko rabazan ba €20, da holan, €20 bakotxeko, eta holan liburu guztean badate gero orosikot. Egiz esan nire buruko txipe aldatu bikot, sakrifizizuk keina pide. Eta ordun, liburutegiko liburu makabruk hartu bikotaz, edo holan deskargau, ordun ba deskargauen godaz, nahi jautaz. Baina imagina hau, zuk esatuzula, ez dut nahi nik amen holan, ni nahi jotaz liburu fiziko da neurik izetik. Orduan izango zuetaz, ba beste opzio batzuk nik egin jotazanak, egiz esan, desesperaute. Baina bai, holan da. Hau gehizan jot erderazko liburukin, egize da, ze ipintzen dizenin modan holan, idazle barri batek eta dauen saga barri bat, liburuk oso garestize di. Gero daz, edición limitada, no sé, que portadi ez da gehizer. €50 balizo dau liburu. Eta eroi ordaintzera. Ordu nik ikusi neban, Wallapop bint da honen bigarren eskuko aplikazioetan, pilo bat liburu da. Pilo bat. Euskeraz ez horren beste, baina erderaz bai, da euskeraz bai. Baina zuk sartu zure liburu, eta oso merkedaz gauzi da. Batek daki horre jaubik zein jaben horregaz liburugaz. Hori ja. Holan hartu eta listo, gero-gerokok, baina super merkedaz. Ez pasara fizetan. Horretan aplikazioetan egon lekiezan liburukin, zuk beste enpresa handi batzuk, ez toaz nahi esan izenak, ez toztie pagetan. Pagetan baztie, bai. Eta behintzet euskeraz askoengo baben basango neban euren izena, baina nahi esatera. Ordun, bakixu eze enpresa esaten hauen, idazten mozue, bigarren eskua, segunda mano, ze igule eurek euskeraz bestekile, baina, bueno, desesperautegaz. Euren webgunin, dekiez, liburu barrizet eta bigarren eskuko liburu. Hor, jabe bai, fiabilidade gehiadeko, porque, claro, enpresa handizek dit. Orduan ba, gauzarraruk ez bezanengo horrekin liburukin, nahi dut pentsau. Ez di asko merkia. Ikusiot eta €2 bat, €2-3 merkia di. Orduan, zeuk pentsau, zelan egin. Merkiena da doain online. Bigarren merkiena da fizikoki nahi osu, bigarren eskuko aplikazioiek. Hirugarren merkiena €1 bat, €2 aurreztiarren, plataforma handizetan, enpresa handizetan, bigarren eskuko sekzioien. Eta merkiena, ba, ikeri eskatu. Nire hobi favoritu zan, nia gordan alena, eta oin bebai, nire gurasokin juti liburu dendetara. Kriston apasiorado gara, nire aite da, nire ama liburuk, eske bekata. Da, karo, eurekin juten bana nahi dago esan gratis dala. Eske hori da estrategizi. Eta nire gordana beti juten nintzen, da lehena nik erderaz irakurten eman bakarrik. Gero hemen evoluzionauen jot, a un ser superior, oin euskeraz irakurtot, baina lehena erderaz. Eta gainera bakarrik irakurten eman erotiko. Liburu erotiko oso raruk. Ez totan uste 15 urteko, 14, 15, 16 urteko neska batek irakurten egon bikozinak. Hor sartu nintzen gainera olako mundu baten fantasia erotika, hombres lobo, vampiruk da erotizismo. Horre gauza nik ez dakitzelan irakurtera basa. Da gainera gustau, da eske esenek aulartu, nik usto gero ondik ezan traumak hortik hasi zila. Baina, bueno, juri juten nintzera magaz da nira madani ipintxe eginen. Erotismoko estanterizen bizoko lan. Holan ipintxe eginen, 2 ordu, elegitzen liburuk, eta gero amapagetaban. Hori zan parte honena. Eta gero aitepe bai, da aiteri eskure moten otzenin, igul derrependin 50 sombras de Grey da esposa batu portadan da, nire nobera ama lagurtegaz da, gauzeren buruz doi da, nik ba, bueno, familiza bat oporretan doiena, da, ba, listo, baina bai, oso ona da, hori da merkiena. Baina hori ja, ez dakipa 25 urtegaz zikuela, ordun, ba, beste opzinoiek amen iztetzuetaz. Gero, bebai, gomendetatzuet eiki garbiketa zuen etxin. Dekedaz, 5.000 liburu, batzuk errepikatute, batzuk etxatezenak asko gustau, egize esan, ba horrek saldu, holan aplikazioetan egongo di liburu gehiza, da jentik eukiko ju bigarren eskukuk erosteko, eta zu gainera saltzozuna, gero barri saldo zu erosi, orduan hori da, basikamente, gratis. Zakitu lortu da, baina bai. Así que, bueno, espero gustau izena gaurko bidizu. Niri gustau jate? Bueno, ba nik usto ja gaurko aholkuk amaitu dizela.
aldaketa baten biogu. 1000 euro ezin ji, gaztau, pilo bada. Eta, ja, ni jungona, banoieni. Eta begitukotaz nire hurrengo irakurketak zeintzuk izango dizen. Egiz esan, desblokeagot hori nire, hori etzapera, fantasia erotika, eta eske ezin oso imagina, hombres lobos da. Gorrita dana ipintena, eske zelan irakurten eman hori. Baina egun hurrengo irakurketa hori izango da. Imaginatu zuen ni irratizen. Eberdiko ordu bizetan igande baten, han amona da, ikitet danak entzuten da, ni berbetan de vampiros que hacen el amor, hombre lobukin. Nik usto fantasia. Nire amu Maria Saltzi hori liburu zeren buruz doien. Nik ustot punto fuerti dala. Así que igul hori gogo. Begitzera noie liburutegian badagoen sexin oie. Así que bueno, musu handi bat, vampirunan kadizaman, engotzuen, ja! Maite zaituet, neu beha berotu egin olako gauzan buruz berbetan. Xa! Urrango bidizor arte. Mua! Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajun nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nauzizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Lander Aion. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo, ja nire atxurra bakizu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakizu eso zerrespetxatzo guztetan, edo faion bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB meiarentzat ekoiztua!